Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Bihotzonez entzun jauna gure eskariak. Sendo ezazu arren zure semeilen artetik piztua gandegun fedea. Maria Teresa gure senidea, piztuko den itxaropena ere, gugar sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Joven honela esan zuen. Ai, idatziak badira nire hitzak. Ai, liburu batean jarriak baleude, burdinezko eztenez berunean eta betirako ezarriak harrian. Nik badakit nire salbatzailea bizi dela eta azkenean zutituko dela lurraren gainean. Nire larrua galdu ondoren, haragirik gabe ikusiko dut jainkoa. Neronek ikusiko dut eta ez bestek. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoitz. Aita, hau da nire nahia, zuk eman dizkidazunak, ni nagokeen tokian nerekin egotea. Nere aintza ikus dezaten, zuk neri emandako aintza. Aita, mundua izan baino lehenagotik maite izan duzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu dute, zuk bihari nauzula. Agertu dienik zure izena, baita agertuko ere, zuk neri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon nadin, jaunak esana. Jesusek berri on bat
ekarri nahi izan zigun. Mezu konkretu bat. Egia da, gauz bat baino gehiago erakutsi zituela mundu hontan egon zenarik. Ez zen bakarra gauz bakar bat esatera etorri, baizik eta gauza asko erakutsi nahi izan zituen. Baino badago mezu printzipal bat, mezu nagusi bat, garbi aski erakutsi nahi izan ziguna. Eta hain zuzen ere, berak denoi ulertarazi nahi izan zigun, berak zekarren erlijioaren muina zein zen. Eta da maitasuna. Azken finean, Jesusek erakutsi nahi izan digu Jainkoak maite gaituela. Eta bere borondatea dela guk ere bera maita dezagula eta gure artean ere elkar maita dezagula. Hoixe da Jainkoaren borondatea. Elkar maita dezazuela nik maite izan zaituztedan bezala. Eta Jesusek bere maitasuna erakutsi nahi izan zigun heriotzaraino aiatuz. Dudik gabe uler genezan bere maitasuna zenbaterainokoa den. Are gehiago esan genezake mundu hontan gauden bitartean gure gaitasuna mugatua baita, gure adimena mugatua baita, ez dezakegula ulertu zenbateraino erabat aiatzen den Jainkoaren maitasuna. Gure adimenak uler dezakena baino handiagoa delako. Horregatik Jesusek hoixe erakutsi nahi izan digu, maitasunaren garrantzia. Maitasuna dela nagusiena. Elkar maitatzea baino gauza handiagorik ez dagoela. Ez da berak erakutsi duen bakarra, baino bai dela printzipalena maitasun hori. Horregatik mundu hontan bizi geralarik kristauok hori entzun behar dugu erabat. Hori eduki behar dugu erabat gogoan. Jesusek eskatu digulako, elkar maita dezagula. Ematen du erresa dela, baina askotan zaila izaten da. Humanoa geralako, mugatua geralako, askotan kosta egiten zaigu elkar maitatzea, eta horretarako ere Jainkoari bere laguntza eskatu behar diogu. Baino hortan ere Jesusek garbi utzi nahi izan digu Jainkoa maitasuna dela eta berak beti maitatuko gaituela. Inongo zalantzarik ez degura eduki behar horren inguruan. Bai mundu hontan gabiltzan bitartean, baita heriotzako momentuan eta heriotzaren ondoren ere. Horregatik gure hildakoak despeditzea tokatzen zaigularik, lehenengo gauza pentsatu behar duguna da haiekiko sentitzen dugun maitasuna. Haiek guri eskaini diguten maitasuna eta Jainkoak bihotz-bihotzetik maite dituela. Gaurkoan Maria Teresa despeditzera elkartu gera hemen. Hain zuzen ere, bere biziaren ondoren, aiatu zaio Jaunaren presentziara joateko momentua. Eta orain berak ikusiko du Jainkoaren maitasun hori, askotan entzun izan du Jainkoak maite gaituela, erabat errepikatzen bai dugu eta erabat agertzen baita evangeliotan, baina orain ulertuko du berak eta guri gertatuko zaigun bezala, pentsatu baino handiagoa dela maitasun hori. Hori da Jesusek guk garbi edukitzea nahi duena, baita ere beti itxaropena izan dezagun. Itxaropena ezinbestekoa dugu gure bizitzan, eta itxaropenak indar handia ematen digu. Bereziki momentu zailetan. Halako erronka handi bat edukitzen degularik aurrean, itxaropena balin badugu, erresago gaindituko dugu. Eta Jesusek hori eman nahi digu gure bizirako, itxaropena. Mundu hontan gertatu daitezken momentu zailak, arki ditzazkegun oztopoak, zailtasunak, horiek denak gainditu ahal izateko
berak eman digun itxaropenez eta bere indarrez. Gaurkoan eskatzen diogu oso bereziki Maria Teresa gure senidearen alde. Badakigu jaunak, lehen esan dudan bezala, maite gaituela, errukitsua dela, eta batez ere betiereko zoriontasuna eman nahi digula. Hoiz eskatzen diogu Maria Teresa gure senidearentzako. Eman dezaiola betiko atseden hori, erabateko zoriontasun hori, egon dadila bere presentzian eta aurretik joan diren guztiekin batera ere. Eta handik, zerutik, jainkoaren ondotik, betiereko otordu hartatik gure alde egiten segi dezala. Ager zaitez, jauna, Maria Teresa zure zerbitzariaren alde, eta egizu beronentzat eskaintzen dizugun pake opari honen bidez, bekatu kutsurik edo argalkeriaz egindako utzi gelditu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guzti du beti ireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, go guztiok betirako hilez gaitezen, gehiago oraindik. Bere bizia eman du, go guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, Aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Santu, santu, santua, Israeliaren jainkoa, zure biziraz beterik, daude zerulurra. Osana zeru horietan, Osana
erabai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hogeitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren korputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoak berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odolgarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dirauen zure egiza. Ere mazumetasun osora, Frantzisko gure itasantuarekin, gure hartzaiekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zure gana eraman duzu Maria Teresa zure zerbitzaria. Eriotzean zure semearekin bat egin dena, pizturan ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna, piztegu itxaropenean joan diren gure senideak eta hilako guztiak, harritzazu zure arpegiaren ambitan. Errupizak izkigu arren, guztio betiko bizitza eritxi dezagun, hangoikoaren Ama Maria Batzuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure abizkin izan diren santuekin, hilekin batek gure zaitzago, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Sanpatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun.
itzazu jauna gaiz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekaturik garbi bizi daitezen eta estuagietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozuet bakea. Ama amona baitea, zuba izan zarela emakume ausarta, fortea eta izaeran eta janzkeran hain elegantea.
Benetako emakumea, azkeneraino eman duzu alduzun bestea. Orokitan jaioa eta hazia, 8 anai arreretan zinen zaharrena. Beti izan zara denen zaintzaile eta meriendak ziren azken urteetan zuen maitasuaren seinale. Gero Aitunerekin Beruetera ezkontzera eta bizitzera etorria, eta hemen pasatu duzu gainontzeko bizia. Inoiz behar izan gabe, hiria eta maitatuz hemengo jendea eta bizia. Lehenengo okela etxean, eta gero hiri artean. Ederki eraman duzu etxea eta familia Aitune eta zure artean. 7 seme alaba denak maiteak, eta beti zuen babesean. Beraien bisita eta konpainiarekin zinen betea eta asea. Jasitorekin zure ezati handi bat joan zen, baina hemen jarraitu zenuen indartsu. Aitune beti laguntzen, eta familia ere gidatzen. Ameriketara ere Iñaki joan zitzaizun, eta hasieran martera zijoala zirudien, baina hain urrun egon arren beti izan duzu ondoan. Zure biloba kutxunak, hemen dituzu ere, eta ez dago hitzik zure maitasuna eskertzeko. Eskuzabala, alaia, ona eta munduko kroketa hoberenak egiten dituena. Baratza, loreak eta etxea maitasun handiz eta mimo zaindu dituzu, eta azken urteetan Anaren laguntzaz hori betetzen jarraitu duzu. Ana, muchas gracias por todo lo que has hecho por la moña. Beraz, handia izan da gure familiaren sortea. Hain emakume goxoa eta gozoa, nola disfrutatu dituzun ostiraletako meriendak Berueten, eta Ogazako postreak izatea. Ze ongi zain dituzuen Berueteko emakumeak ere, eskerrik asko. Gaur deno gaude hemen zu denbora batez agurtzeko, eta zuk eman diguzu maitasun pixka bat itzultzeko. Eta eskerrak eman eta beti gogoan izango zaitugula esateko. Badakigu orain Aitune eta Jacintoren ondoan babesten jarraituko gaituzula. Eskerrik asko eta musu handi bat, familia. Eta eskerrik asko, gaur etorri zareten guztioi familiaren izenean eta parrokiak izenean. Muchas gracias a todos los que habéis acudido hoy aquí, en nombre de la familia y en nombre de la parroquia. En los funerales siempre tenemos 3 objetivos, vamos a decir así. En primer lugar, intentamos acompañar a la familia en este momento de dolor. Vuestra presencia, hoy la iglesia de Beruete está completamente repleta, es una forma de mostrar esa cercanía, esa solidaridad. Por otro lado, despedimos a nuestros difuntos con agradecimiento, también ha dicho muy bien el nieto, con amor, con agradecimiento por todo aquello que han hecho por nosotros. Cada uno tiene sus vivencias en el corazón y es una forma de agradecer y homenajear a aquellos que nos han precedido. Y finalmente, rezamos a Dios. Los creyentes pedimos a Dios, al Dios bueno, al Dios que nos ha hecho, al Dios que es misericordioso, que acoja a todos nuestros difuntos, en este caso de hoy a María Teresa, en su seno, sabiendo que desde allí también ella intercederá por nosotros. Y el domingo también, en la misa mayor a las 11, tendremos en cuenta de nuevo a María Teresa. Igandean berriz ere gogoan hartuko dugu María Teresa gure sentibea ezan nagusia. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Jesús.
jauna, Maria Teresa gure arrebari, argi eta pake den zure etxea. Beroren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin, bedeinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Amen.